Kaixo, azalerarekin esaten genuen unitate batetik bestera pasatzeko bi posizio mugitu behar zela. Hau da, bider ehun edo zati ehun egin behar zela. Hemen volumenarekin 3 posizio mugitu behar ditugu. Beraz, bider 1000 edo zati 1000 egin behar dugu. Zergatik, kubikoak direlako, kubuak. Horrek esan nahi du, hemen baldin badago milimetro kubiko bat, hemendik honea pasatzerakoan, holako 1000 sartzen direla. Eta kutxa holako baldin bazen, karratu bat, holako beste 1000. Horran, batetik besteak 1000 pasatzen dira. Horran, zenbakiak erraldoiak bihurtzen dira berehala. Edo bai txikiegia direlako, edo altuegia direlako. Horregatik erabiltzen da askotan notazio zientifikoa. Goratzen zeate notazio zientifikoa zela hau. 10 ber 5, 10 ber 6, edo horrela. Orduan, has gaitezen. Metro kubiko bat, dan oinarria, orduan, dekametro kubikoa ditu 1000 metro kubiko, hektometro kubikoa ditu 1.000.000 bat metro kubiko, eta kilometro kubiko batek ditu 1000 milioi. Eta gero hauek, miliarena da, eta geota txikia bat, geota txikia, zeroak bestek ez daude hor, eskubitara. Horren, hasiko gara hauekin. Lehenengoa, ditugu 5 kilometro kubiko, 147 hektometro kubiko, eta 41 dekametro kubiko. Metro kubikotara pasa behar dugu. Horren, hau komplexua da, horren, erabliko dugu hau. 5 jarriko dugu hemen, 147 ikusten duzuen bezala, 3 zifra sartu behar dira, bakoitzean 1000koak direlako. Eta hemen, bi ditugu 51. Horren, zerbait imarko dugu, aurretik 0 bat sartuko diot, ikutzeko 3. 0,51, eta metro kubikoak, horren jarruako ditut hemen, 3,0. Horren bai dituela metro kubikoak, dira, 5, 1, 4, 7, 0, 5, 1, 0, 0, 0, eta izango ditzake 1000, milioia, 5.000 milioi metro kubiko. Urrengoa, 3 metro kubiko, esaketuko dugu hau, 3 metro kubiko, 29, ezin dugu jarra 29, jarrako dugu 0 batekin aurretik, 0,29, eta galdetzen digutena da, dekametro kubikoak. Horren hemen jarra dut, koma. Horren, 0 hemen jarriko dut, eta hemen jarra dut 3 zifra 0, 0. Horren, gaituko ditzen duke, 0,003002 bederatzi. Urrengoa, hau konpresura pasatu beharko genuke, kaso honetan, ez dugu duzera esaten, horren, guazen saiatzea. 3, horren, metro kubikoak euro koma, horren, lehenengo 3ak metroaren zat. 300. Urrengo 3ak, 0,46 dekametrorako, eta horrengo 2ak, 21. Tenik hau kopiatzeako jarriko dut, 21 hektometro kubiko, urrengoa jarriko dut 46, ez dut jarriko 0,46. 46 dekametro kubiko, eta 300 metro kubiko. Horla bukatzen. Guaza urrengoarekin. Hauek dira, urrengoak normalen erabiltzen direnak. Unitate batetik bestera, simpletik simplera pasatzea. Hemen dugu, hektometro kubikoak pasa behar dugu metro kubikora. Horren, 1, 2, beraz. Bakoitzean 3 dira, 3 eta 3, 6. Horrenko bat, 6 mugitu behar ditut. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0, 0, 0, 0, 0. Horren daude hemen, horrela. 5 0 jarra ditut. 1, 2. 42 milioi. Eta azkena, milimetro kubikotik zentimetro kubikora. Milimetro kubikotik zentimetro kubikora. Bat ezkerretara. Guazen, bat ezkerretara dira, 3, kaso hobetan, beti 3. Horren, 1, 2, 3. 5,741. Bueno, eta honekin bukatzen dugu. Beste bat arte, agur.